Fermin Muguruza aurrera darama bere kontzertu bira. Anoetako estadioan ariko da gaur zuzenean, eta bertan 11 telebista egongo da. Ben gaude Estepirekin, emanaldia zabaltzean tokatu zaizue, ez da beti erresa, baina beti ere, platera diezkutan, doinu bortitzak, base ongi bat eta aurrera. Bai, beti da placer bat, Familia guztia etorri gara elkarrekin eta pixkat egurra ematera, nola ez terminek eskatuta eta nola esan ez berari. Mosku Connection. Bai, oso bortitza da gure konexioa. Ja estrenatu genuen bira mundial hau Moskuko kaleetan, justo gure lokalean zuk ezagutzen zula oto, herrian eta justo kale txumean hor eta lurra ukitzen hor Moskun, osea, placer bat beti. Fermine gauz asko eskertu garzezkio, baina batez ere, proposamen berriei beti eman dio laguntza. Eta basol sisteni ere, laguntzan di hemen zion Estepenetan eta normala da gaur ere hemen egotea. Bai, guretzako beti izan da kriston babesa Fermin eta bere lana, ez bakarri musikalki, ireki dituen ate guztiak, Euskal Herri guztiari, ireki begiak, ateak eta dena ireki dizkiguta eta guri pertsonalki ere gure taldeari nola ez. Berak egin zuen gure lehenengo diska eta diska hori, gelditu da adibide bat bezala, baina hori baino lehen ere pertsonalki kriston bultzada eman digu beti eta beti egon bagera oso eskentua berekin. Izan dugu aukera konpartitzengo berekin denetarik egon gara teilatu batean, latxa batean, piratekin kriston itsasotzi baten, Durrea, Parisen autobus batean, G7aren kontra, beti da placer bat, beti gaude komandantearen orden eta beti. Eta sai aurrera, ez? Bai, beti. Eskerrik asko, gozatu degunaz, eta bidean topatuko gara. Bai, mila esker zuei ere baita kriston lan egiten duzuela, gure musika bultzatzen ere, eta beti izan duzula begi bat guregan, eta eskertzen da pilo bat. Eskerrik asko, bai, eskerrik asko. Select this on the earth. Bam, bam. Hey, listen. Hey, big gun, Ben jarraitzen dugu Anoetako estadionean, Niñak Eiote eta Txiko Tornado ditut ondoan, eta koldito, esan daiteke Fermin Muguruza, gure belaunaldiko entzako soinu banda izan da, baita aurreko entzako eta ondoro entzako ere, 40 urte musika gintzan, belaunaldi ezberdinen soinu banda. Bai, niretzako bereziki, 10 urtekin kortaturen lehenengo diskoa, engantzatu zidan. Gero nire lehenengo viniloa ere Negu Gorriaken lehenengoa izan zen, eta niretzako 40. urte aurrenean hemen egotea, da horrelako opari sinezgaitz bat bezala, ez? Eta oso kontentu hemen egoteaz. Eta gozatzeaz, eta gure laguna izateaz, eta guri gonbidatzeaz hemen, ez? Bai. Soa, Ferminekin lotura handia da, aurreko atzera begira zuluakekin, ondoren birak elkarrekin egin dituzue, gauz pila bat, eta gaur hemen agertoki gainean, kontzertua zabaltzen, eta egurre ematen jasieratik. Bai, egia San Kriston horea da, holako gau berezia irekitzea, gaina familia zinguraturik, bai estenatoki atzean eta bai estenatoki aurrean ere, eta kriston oparia, egia San, holako une magikoa euriak ere izorratu ez dezaken oitakoa.
akelarre antifasista ituztion Ferminek emanaldi honi ere, eta nabari da ere, jendea gogoz dago, taldea bero. Bai, egia esan akelarre antifasista oso potentea, eta hemen, guretzat parte izatea kristona da, kristona. Eskerrik asko, eta zeigola, disko berria taularatzen. Eskerrik asko. وملياردات الدولارات عشان نعيش في شتات مين إرهابي كلفتنا يا دوب رشيد غنوها في اللي تريدي مشكو بعين الحلوة وملياردات الدولارات عشان نعيش في شتات وملياردات الدولارات عشان نعيش في شتات بلا فردوس بلا دول بلا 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 ممتلكات بلا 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 بلا. Hemen jarraitzen dugu anoetan, Deskontrol taldeak laster joko du, eta Deskontrol taldea Fermin Muguruzaren bidean inportatu izan da, azken urteetan berarekin ere eskaini dituzue hainbat kontzertu, beraz hemen egotea Ferminekin anoetan importantea, ez? Bai, guretzako, kriston movida garrantzitsua da hau. Fermin guretako izan da oso garrantzitsua, guri emunduzko kriston apoio bat eta berak esan dauen ez bebai gu berai bebai. Beraz, hemen aritzanoetan, Ferminen aurrean, lagunen aurrean, kontzertu importante honetan, Deskontrolentzako ere erronka polita. Bai, guretako la hostia, sekula jobarik olako estenatoki eta olako leku hain handi izan, beste jendeen aurrian, gureku oso posik, urduri bebai eta bai. Ferminei oso eskertuta eta gora gutarrak. Bai. Beraz, mantentzen da, Mosku Arrasate konexio hori, hemen ere agertokian, gozatu, eskerrik asko. Beti mantendu da eta jarrituko da mantentzen, noen goz behintzat. Eskerrik asko zuei. Zuei, gozatu. Bakarra kulturaren militanteak gara Rock and roll rebelioaren soldaduak hau da gure bizitza, hau da gure tokia lagunak musika alkola gure familia Gu bera gure buruaren gabe da pentsatzeko gai gara inor baldintzatu gabe Gu bera gure buruaren gabe da pentsatzeko gai gara inor baldintzatu gabe gure buruaren gabe da pentsatzeko gai gara inor baldintzatu gabe Fermin Muguruza! Gabon Donostia! Gabon Euskal Herria! Munduaren zati bat zeharkatu eta gero etxean da berriro akelarre antifasista! Gora gutarrak! Hemen gaude Finorekin, Ferminen bandako kidea, ja kontzertuan dana eman dituzuek bira honetan, baina gaur hemen anoetan, zerbait berezia, ez? Bueno, bai, ja kontzertu desente egin ditugu, ja, eta bai, hemen etxea jokatzen dugu. Hau gure etxea da, Euskal Herria da, Donostian gaude, eta, bueno, kriston giroa sumatzen da, urduritasuna hasi da ja pixka bat, laguna, familia, eta, bueno,
aterako gara eta beti bezala akelarre antifascista izango da, totala. Pino, gozatu gertokian, eskerrik asko. Eskerrik asko, eta ondo pasa. The police, Colombian, the police, zenbat polizia, bazter guztietan. Gurekin dugu Juantxo Aragama, esan bezala, Fermin Muguruza, 40 urte agertoki gainean, kantu eta kantu asko gure historiarako, belaunaldi askoren soinuan da, baita zurea ere. Bai. Netzako ohore bat da gaur hemen egotea. Ferminek ate asko iriki zizkigun musikalki berai esker deskubritu genitulako gero guk garatu ahal izan ditugun estilo pilo bat, eta anekdota bezala ni kontatu nahi dut, 2006ko azaroaren 11an beken egintzan Euskal Herria Jamaika klas 18/88 makrosumario horren kontrako kontzertu hartan deskubritu nula nik Bad Sound System, ez nuen ezagutzen, eta han deskubritu nuen Bad Sound System eta bere estiloa, eta behi da, kasi 20 urte behan dugu, horrek aukera eman dit gaur hemen bai Bad Soundekin eta bai Ferminekin eszenariora jotzeko, así que zirkuloaren itxera eta ohore bat hemen egotea. Eskerrik asko, Juantxo, eta gozatu emanaldian. Eskerrik asko zuei. Hay algo aquí que va mal. Si alguna vez se te ha ocurrido que hay algo aquí que marcha mal, si no piensa cuando corrías detrás las fuerzas de seguridad, hay algo aquí que va mal. Hemen dugu gurekin Víctor, kubatarra, Fermin Muguruzaren basularia. Víctor, gira con Fermín, otra más que ya estuviste hace años, gira grande que estoy haciendo, y hoy además a Noeta. ¿Qué es para ti tocar con Fermín? Bueno, gran parte de mi carrera está hecha aquí, por otro lado es un regalo, es el regalo que me permite ser nicho siempre tocando, volver a mis inicios tocando por amor y sabes, ¿no? Es el regalo de poder estar en escenarios grandes, de comerme el escenario, de tocar con mi familia también, con mis amigos. Es el regalo de verlos a todos ustedes también y conocer un poco de todo ello, ¿no? Eso es tocar con Fermín, para mí, todo, justamente. Euskal Herria, público entregado, público caliente, y Fermín. Todo un miedo, realmente, además, también. Me da la sensación de que toco por mi gente también, de alguna forma, ¿no? A mí me han acogido muy bien acá, Euskal Herria, yo también los he acogido ustedes muy bien y que es una simbiosis estupenda. Víctor, disfruta el concierto, como todo siempre en el escenario, y a gozarla. Claro, claro. Muchas gracias. Mikel, Fermin Muguruza, 40 urte agertoki gainean, ik ere hainbat eta hainbat, osatuko ditut. Zer gaur Anoetako estadionan, kontzertu handia, Negorriekeko hainbat kide elkartu zate, Inigoren faltan beti ere, momentu hunkigarri izango da, ez? Bai, beti da kristona berriro elkartzea hainbeste urte ondoren. Egia da, bira Ferminentzat eta denontzat izaten ari dela oso berezia, ze azkenean
berroi urte hauetan induen musika ere gure banda sonora, gure bizitzako banda sonoran txertatuta dago, zalantzarik gabe, eta niretzak pertsonalki neguko horriak egin pasatako urte horiek eta gero, oraindik eta bereziago ez, berriz elkartzea. Noski beti Inigo gure bihotzetan eta gogoan, potentea izaten da, lauok elkartzea sentituz bere falta, baina bueno, bere omenez egingo dugu noski eta ilusio handiarekin egia esan. Ederki gozatu kontzertuan. Eskerrik asko. Zenbat polizia, bazer guztietan, Colombian, they're watching the police. Colombian, they're watching the police. Zenbat polizia, bazer guztietan, Colombian, they're watching the police. Des voitures de police, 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 police.